Azkuna Zentroa Alondega Bilbaok ongi etorria ematen dizue Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Ondoren, El periodismo cuenta, la ficción no inventa solasaldia izango da Lucía Lichtmaer idazle eta kultur kritikariaren eta Brenda Navarro soziologo, ekonomista eta idazlearen artean. Bi idazleek erabiltzen dute idazketa esplorazio formaleko eta aktivismoko ekintza gisa. Jakintza literarioaren eta liburutik beste esparru batzuetara ateratzeko desioaren ekintza gisa. Mesedez, itzali telefono mugikorrak eta gozatu elkarrizketaz. Azkuna Zentroa Alondega Bilbao os da la bienvenida a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada El periodismo cuenta, la ficción no inventa, entre la escritora y crítica cultural Lucía Lichtmaer y la socióloga, economista y también escritora Brenda Navarro. Las escritoras comparten la escritura como un acto de exploración formal y de activismo, de saber literario y de deseo de salir del libro hacia otros ámbitos. Por favor, es el momento de apagar los teléfonos móviles y disfrutar de la conversación. Azkuna Zentroa Alondega Bilbao welcomes you to Gutun Zuria Bilbao International Literature Festival. Now we present the conversation El periodismo cuenta, la ficción no inventa between the writer and cultural critic Lucía Lichtmaer and the sociologist, economist and writer Brenda Navarro. The writers share writing as an act of formal exploration and activism, of literary knowledge and the desire to leave books behind for other fields. Please, it's time to turn off your mobile phones and enjoy the conversation. Nos vemos. Ez zaituztegu batera ikusten, arratsaldeon eta eskerrik asko, etortzeagatik. Ez daukagu moderatzailerik eta beraz improvisatzen ari gara. Zoriontsu gaude hemen egoteagatik, eskerrik asko, gonbidapenagatik. Eta izenburua irakurrita, hau da, kazetaritza kontatzen du, fikzioak ez du asmatzen, ikusiko dugu nondik sartzen garen. Lehenago, egon gira komentatzen, Tomas L. Martinezen liburu bat komentatzen ere ginen, Ficciones verdaderas izenekoa. Bertan, liburu horretan, biltzen ditu hainbat gertatu direnak, baina gero horiek nola pasatu ziren fikziora. Hasieran gertakari bat kontatzen du, gazte batzuk nola ihes egin zuten elkarrekin, bi meitale, eta Lorcak horrekin bodas de sangre lan egin zuen. Eloy Martinezek dio fikzioen zerbait kristalizatzen dela, geologikoki berak dio, ez fikzioan berdin gertatzen ez den zerbait. Zuk zer uste duzu, Brenda? Erantzun erraza da galdera hori. Hizketan ari ginen bitartean, eta mai inguru honen izenburua oso zalantzazkoa delako, oso eztabaidagarria. Nik esan nuke realitatea narrazioaren lehengaia dela azken batean. Nik beti, sortzaileak garen herrian, beti pentsatzen dut zer den sorkuntza eta gizateria azken batean horixe dela, historio bat kontatzen edo sortzen hasten garenean. Nolabait gure gizartean asmatzen dugu idea katoliko bat, jainko bati buruzkoa, sortu gintuena, egunak eta bekatuak, zuek nik baino beto da jakingo duzue, eta horrek zentzua eman ziola bizitzari, baina, gero, gu bestera batera sortu zioan gara, narrazio hori koherentzia emanez, baina beti, errealitatea erabiliz lehengai modura, eta gero eraldaketa horretan, narratibara bihurtzen dugunean,
aukera izaten dugu gizarteari forma berri bat emateko, orduan egia da, realitatea kontatzen duela, fikzioak ez du asmatzen, baina bai hortik abiatzen da, errealitatetik abiatzen da. Orduan, komentatu dugu, 15 minutu eman dizkigutela prestatzeko gai hauek, kazetari batekin hizketan, eta ikusi dugu nola aurkezten garen jendearen aurrean, nola begiratzen digun publikoak, eta idazle buruz nola sortzen duzuen daukazuen irudia. Bueno, gaur idazle deituko digu geure buruari, nola pentsatzen dugun, nor den idazle, nork duen eskubidea hemen egoteko eszenatokian, eta hori azken batean narratiba baten ordena ere badela, eta hori garrantzitsua eritzen zaigu ez garelako jabetzen jarri nahi gaituzten lekuaz, eta batzutan esaten dugu beira, suposatzen da gauza hauek jakin behar genituela, edo beste gauza ulertu, eta horrek, zerikusia du gu geu ere nola bihurtzen garen fikzio. Zu nola sentitzen zara? Galdera ona da. Idazle bezala kontatzen nautenen gero eta gehiago. Zuk diozun bezala. Idazla ulertzeko moduan, hemen egotearen ekintza honetan gu geu pentsatzen dugu edo zein pertsonak hartu ezakela kokapena, zergatik ez. Niri interesgarria iruditzen zaidana idazteari dagokionez zera da. Nik ez dudala ikusten desberdintasun handirik kontatzearen kintza bera ere historia bat kontatzea dela, azken batean ikuspegi bat, ikuspuntu bat erabakitzen duzu, gauza batean fijatzen zara eta ez beste batean, gertakari beraren kasuan. Hori bera ere, edozein kontakizun gezurtia da. Ez asmazioaz edo egiaz hitz egiten dugunean bakarrik, orduan, erosotasunik ez sortzen zait, egiten duguna normala dirudielako, baina berez ez delako normala. Orduan, bero da, hilabeteak jartzen zara pentsatzen fikziozko pertsonaia batzuetan, fikziozko mundu batean. Zuko oso modu errealean bizi duzu, baina gero kalera irteten zara, jendeari kontatzen diozu, ez dakit bat ordu pasatzen dituzula zure buruan dagoen zerbait kontatzen, eta ez dakit hori lanbidea den edo zer den, hori delirio bat ere, eldarnio bat ere izan daiteke. Bai, nire lehendabiziko elkarrizketetan galdetzen ziaten zergatik izan nahi duzu idazlea, eta nik erantzuten ez daukat arrastorek, baina ikasi nuen gezurretan aritzea lanbide bat izan zitekeela, eta gezurretan aritzen zara, baina eskerrak ematen dizkizute horregatik, eta hori oso polita da. Eta personaien sorkuntzan, eta atera denezkero, zerbait kontatuko dizut. Adibidez, Sumisen la boka idaztenaren entzenean, 3. atalean, spoilerrak egingo ditut, lehendabiziko paragrafoan agertzen delako, bere burua hiltzen duela Diegok, protagonista den neskaren anaiak. Eta 3. atalean, jabetzen da protagonista eriotza horretaz. Eta goran dut idaztenari nintzenean oso sartuta nengoela pertsonaian, eta bukaerako puntua ipinen niola atal horri oso unkituta nire historiarekin. Zutitu nintzen, joan nintzen nire alabaren gelara, eta esan nion, hemen eseriko nahi zurekin pixka bat, eta berak esan zen, bueno, nera beha zen, eta galetu zian zergatik zaude horrela, eta erantzun nian, personaia bat hiltzait,
esan nion, eta esan zian, baina konturatzen zara zuk zeuk hil duzula, eta bai jakina egia da. Baina ez duzu horrela bizi, zuri gertatu zaizu alako zerbait zure personaia batekin? Bai, begira, norbait bizi denean nerekin flipatu egiten da. Ez oso erromantikoa delako, baina momentu batzuetan edo zein egoeratan bezala, adibidez, eserita zaude, eta esatezu, ze hotza egiten duen New Englanden, eta besteak esaten du, baina zer kontatzen ari zara, uztailan gaude, edo gauzak planteatu, nolako gonak daramatzate ez dakit non. Bai? Noski ikerketa bat egiten duzu batzuetan, zerbait historiko dagoenean. Eta benetan proiektatu behar duzu zeure burua, leku horretan, une horretan, pertsona horiekin, niri, adibidez, idazla izan baino lehen, itzulpenak egiten dituen garaian, bidaia gidak, badibidez, jatetxeak itzultzen dituzuren gozetuta sentitzen zara, pentsa. Hiru izar Michelin ikusten zu eta jateko basartzen zaizu. Nik ere idatzi behar izan nuen bidaiai buruz, Norvegian, eta ni Mexiko nengoen nire etxean, eta hoi bai ze polita imaginatzen duzu, baina ze frustragarria hemen nago nire etxean sartuta. Orduan, gauza asko asmatu behar izaten ditu, azken batean, aulakoetan ere, Norvegiera joaten nintzen, eta ardorik onena ere probatzen nuela, eta nolabait gezurretan aritze horretan sartzen dut, bai? Gezurraren kontu hau garrantzitsua da niretzat, esaten genuelako, errealitateak berak behartzen gaituela sentsazio hori izatera, hau da, realitatea traizionatu behar dugu, benetako gertakariak direnean, halako marra fin bat dagoelako. Ez bakarrik gure mundua nola irekitzen dugun erabakitzerakoan, baizik eta gero ze gertatuko den baita hor sartuta dagoen jendearekin, zuk bitxitasun edo pasadizo bat kontatu duzu, ez? Bai, nik bai fikzioa, hau da, benetako gertakariak landu ditut, Casi nada que ponerme liburuan adibidez, gertatu zena gertatu zitzaion, bizi den jendeari, baina gero landu dut fikzioa ere bai, erabateko fikzioekin, esan nahi dut lan egin dut, eta benetan gomendatzen dut erabateko fikzioekin lan egitea. Zuk esan duzunagatik, hau da, badago alako zentzua, entzunkizuna, sentitzen duzu norbaitek bere bizitza kontatzen dizunean, bueno, batek berbe da, lehenago esan dugun bezala, kazetaritza egitea justifika ezina dela esaten du batek, nolabait beti manipulatu egiten duzulako errealitatea. Baina, noski, fikzioak daukan gazeri politena da, behar badan egozu, ez dakit, elefante bat sartzen balin baduzu, egiantzekoa baldin bada, sartu dezakezu, jolastu dezakezu. Esaten duzun pasadizua zera da, Cauterion oinarrituta nago benetako personaietan, zati batean, 17. mendeko personaie batzuetan, baina erabat fikzionalizatuta dago, haien arteko topaketa bat, eta bukaeran esaten dut Cauterioren kronikak direla, eta horiek dena kongresuko liburutegien daudela, eta hori gezurra da, eta pentsa jendea joan da kronika horien bila. Baina, bueno, iruditu zen polita zela aukera hori ipintzea, mundu posible bat izan balitz bezala, eta zuri ere gertatu zaizu, galdetu nahi nizun nola lan egiten duzun, erabateko fikzioan, eta literaltasunan ideiarekin nola bizi zaren, nola bizi duzun ideia hori.
batzuetan jendeak pentsatu dezakelako hori zuri gertatu zaizula. Bai, Casas Baciasen kasuan galdetzen ziate, baina zu amatxo bat zara. Horrek eskubidea emango balit bezala amatasunari buruz hitz egiteko, eta Zenizan la boca liburuarekin lehendabiziko elkarrizketak egin zizkiatenean beti esaten ziaten. Bueno, ze gertatu zitzaion zure anaiari, eta nik beti esaten ez daukat anaiarik, bere burua hilduenik, eta esan behar izaten nuen, azalpenak ematen nizkien. Edo emakumea eta migratzailea izanik, Espainian, nola bizi izan duzu hori ideana, bai, galdetzen diat. Eta nik bai errebindikatu nahi izaten dut, gezurretan aritzeko eskubidea, izuzen ere, erantzunkizunaren arrazoiagatik. Egia da, errealitatetik zatiak hartzen ditu dela, migrazioak interesatzen zaizkit, politikoa den guztia bezala, baina norbaitengan personalizatzen badut, nabizi pentsatu zergatik uste duzu kontatu dezakezula horren bizitza, gero zu munduan ibiltzeko jendeak esaten oso idazleona zarela pertsonaia hoien kasuan oinarrituta zure historia. Orduan, nik beti esate dut, behar da gauza batek unkituko zaitu, eta kasu horretan hori hartu behar duzu, emozio hori hartu, behintzen niretzat garrantzitsua da, eta gero eraldatu, beste gauza batean, naiz eta oso egiaren antzekoa izan. Eta hotelera, joan garenean, Truman Capoteri buruz hitz egiten egon gara, eta esaten genuen, irakatsi digutela, Sangre Fria liburutik aurrera, nolabait, liburu horrek markatu zuela tradizio handi bat, benetako gertakaria kontatzeko modua markatu duen liburua, maisu lan bat balitz bezala. Eta nik pentsatzen nuen, Operación Masakren kontatzen dela, benetan gertatutako zerbait, baina ikuspuntua oso garrantzitsua dela. Izan ere, Truman Capoteren kasuan, persona horren buruan pentsatzen dugu, baina Operación Masakren fikzionalizatua dago, beste modu batera funtzionatzen du liburuak, erabakitzen duzu beraz, nola hartu errealitatea beste zerbait estetiko edo literario bihurtzeko. Eta ikuspuntua horregatik oso garrantzitsua da. Bai, eta oso interesgarria da konparazio hori, hain zuzen ere, pentsatzen egon naiz, kanpote kontrakoa egiten duela. Hau da, bera novelagintzatik zetorren, eta erabakitzen du kasu real bat hartzea, fiction novel bat egin nahi zuen, eta ez dakizu zertan zehazki, eta fikzioaren moduan tratatzen du. Baina gero, urrengo belanen lanaldiak, Tom Wolfek eta beste batzuek, kazetaritza berriarekin alderantziz gertatzen da. Novelistak, novelagileak izan nahi duten kazetariak dira. Orduan, hartzen dituzte egiazko kasuak, reportaileak egiteko, eta beren burua luzitu nahi dute. Beraz hor, ego kontu bat ere badago. Beira matxo zer gauza egin dezakedan ere eskuekin, bai? Eta denbora luzean, bero da, ego kontu bat izan da, lehenago aipatu dugu novela handi amerikarra, orain desagertuta dirudiena, eta behar da gai handi hori, 70ko hamarkadan gertatzen zena, orain behar da realitateak fragmentatuagoak dira, zatikatuagoak dira, eta ez dago asmo horik novela handi bat egiteko, 21. Mendeari buruz, gai unibertsalak ikutuz. Nahiko patriarkala da pentsatzea novela handi hori idatziko dudanez, zure egoaren bitartez,
ulertuko da, nik realitatea ondo ulertzen dudala, horrela ikusiko nautela, baina hori etzai gustatzen. Jendeak pentsatzea idazleok iritzia eman behar dugula edo zer gauzari buruz, gauza guztiai buruz. Benetan, batzutan nahiko tontolapikoak izaten gara. Realitateari buruz iritzia eman dezakegu, baina hor trampa bat ere egoten da. Badirudi ahotsak dauzkagula, gezurrak ondo egiten esaten badakigulako, nahi dute egia horiek eraikitzen jarraitzea, oihartzun narratiboekin eta ego hori eraikitzen duzula. Orduan, kazetaritzara etorriz berriro ere, ez dakit gustatzen zaidan banaketa hori egitea, baina esango dut. Iruditzen baitzait, orain, kazetaritza behar dugula batez ere, ikerketako kazetaritza. Gertakari buruz hitz egiteko benetan gertatzen ari diren gauzak. Orain badirudilako edozein gauza argitaratzen denean albistea dela, eta halako egunkari batek esaten baldin badu, edo irraten esaten badu, hori egia da, eta ez digute utzi nahi izaten pentsamendu kritiko bat edukitzen, gizarte sareetako eztabaidetatik aruntzago, eta hor fikzioak ere laguntzen du. Bueno, hor hainbat fronte irekitu zu interesgarriak, bat, fikzioak, eta ez fikzioak badauela borrokalaria dena, edo borrokalari izateko asmoa duena, eta batzutan galdetzen dizute, orain gertatzen ari denari buruz, baina batzutan pentsatzen da, batzuek novelak hartzaituzte entseguak balira bezala, idazten duzu zeri buruz, eta batek uste du hori dela zure jarrera jakin bat zerbaiti buruz. Ez dakit, kautoriorekin asko galdetzen diate, ezkerreko politikariei buruz, ea matxistak diren, eta honelako gauzak. Jakina, badaudela. Baina, novela bat da azken batean, eta hor erabaki literario bat hartuta dago. Askotan emozionalagoa dena, arrazionala baino gehiago. Eta elkarrezketak egiten dizkizutenean, nahi zatute lerroburu bat, polemikoa izango dena, gaurkotasun egin zerikusia duena clickbait bat balitz bezala, esateko zuzarela ez dakit nolako idazlea, bai? Kutsa bat egotiketa bat ipintzeko, eta gero, beste gauza bat iruditzen zait oso interesgarria, lehenago esan duzuen gauza bat, kazetaritzari buruz. Benetan, tamalgarria delako gauza bat, oso ikerketa kazetaritza ona egiten ari da, bai idatziz eta bai soinuz, eta jendeak ez du irakurtzen, eta irakurtzen ez palin bada, ez da ordaintzen, eta merkeagoa da, eta asko egiten da iritzizko kazetaritza, horretarako ez duzu telefonorik hartu behar, edo ez duzu inolako ikerketarekin behar, ez duzu Guatemalara joan behar, ez zer ikertzeko. Eta hori ere planteatu behar dugu, guere irakurleak garelako, eta ez bakarrik idazleak. Beraz, zer ari da gertatzen? Behar bada realitatearekin saturatuta ezote gauden, eta hori galetu nahi zut. Zer gertatzen ari den? Askotan, literaritate sensazio hori dagoelako, persona idazle autorean ahazten diela personaiarekin, eta ea benetan eskapismo bat ezote dagoen literaturgintza horretan. Eta hori berez ez da inondikan ere kritikagarria, zoragarria litzateke, nik ere irakurtzen dut realitatea ahazteko. Bueno, jende asko era horretako liburuak nahi izaten ditu gainera,
itzuliko naiz autoretzaren eta lehen pertsonaren gai honetara. Ez da zuri gertatu zaizun, askotan, esaten digute, hau zuri gertatu zaizu, eta hitzez hitz hartzen duten. Behar da, ari gara geure burua eraikitzen, halako kanon batzuk gizartearen barruan, eta badirudi, hau iturgina da, hau egiten duelako, hau okina da, hogei egiten duelako, idazlea da, idazten duelako. Baina, orain idazten dugun emakumeekin, lehen pertsona idazten dugunean, niri gertatu zitzaidan Mexikon, ez Espainian, kritikariek, hau da, erabakitze dutenek ze idazleek merezi duen, aipatu izatea, beraien edabideetan, kritikatzen diaten lehen dabiziko gauza, lehen pertsonaren erabilera da. Esaten dutelako, kontakizun omniszientea egiten ez dakizun bitartean, ez dago jakingoia benetan historio bat egiten badakizun ala ez. Ordan, nik uste hor badagoela aurre iritzi bat. Emakumeok idazten dugula literatura femeninoa edo emakume gauza, eta beraz beti zurea da lekukotasun bat azken batean, eta nolabaiteko lekukotasun horren kontrako jarrera bat edo mespretsu bat erakuste dute gizonek idazten dutenen aldiz ez dute hori egiten. Hau da, ikerketa kazetaritza egiten dutenen gizonek hori arreala da, horrek merezi du. Baina emakumeok egin nahi balin badugu, lehen pertsona erabiliz, edo emozioa erabiliz, edo lekukotasunak, edo egunerokoak, edo gutunak, beti ere, dago sentsazio hori, hainbestean egiten du, duela astebete edo ez dakit noiz, esaten nuen, zergatik gizonek emakumei buruz hitz egin behar dutenen, beti emakume hildakoi buruz hitz egiten dute. Ni gizona naiz, tailer bat eman behar dut, jan behar duelako, eta hori oso ondo dago, ongi dago, janalizatea, orduan, emakumei buruz hitz egingo dut. Silvia Plath, edo baren burua hil baldin badute, hobeto. Orain ez dauden emakumei buruz hitz egingo dugu, eta gauza horiek errebindikatuko ditugu, ez direlako kapazak gu ikusteko lankide bezala, eta Aroa Morenok esaten zien, baina kontuz hori zientzialariekin, emakumekin ere egiten dute, hau da, referentzia bat nahi dutenean, neirekin hitz egiten duena, edo zerbait garrantzitsu esango duena, beti ere hildako emakumeak dira. Eta hori oso ondo loturik dago esaten ari gararekin, hori delako realitatea. Hau da, emakume hildakoi buruz hitz egin nahi badute, edo haiekin hitz egin nahi badute, nolabait, imaginario kolektibura pasatzen da, hildako emakumeak garrantzitsuak dira, eta feminizidioak normalizatu egiten dira hor badagoelako mezu bat, eta ez da hil zuten, narratiba horretan sartuz, hau da, gorputz oiek, emakumeen gorputz oiek, feminizidio baten atzean, violentzia handia dagoela, eta badirudi nolabait gauza biztakoi buruz hitz egiten dutela, eta ez kausei buruz. Esaten diaten ez naizela idazlea lehen pertsonan, baina gero arazo sozialekin bukatzen dugu, eta beraz narratiba batzuk reproduzitzen ditugu. Hau da, narratiba batzuk edukitzen gaituzte beti gauza berberari bueltaka, errealitate zabalago bat egongo espaliz bezala. Muchísimas. Hor gauza harrigarri asko daude. Dudarik gabe, lehenengo pertsonaren erabilera mespretsatua emakumeak direnean 7-8 tomo maitatasunari buruz, pentsa, gizon batek idatzia, pentsa guk idatzi izan bagenu. Hori aldiz, estatus kanonikoa beti da maskulinoa. Eta noski, beti izango dela idazle emakume bat edo emakumeen literatura, bigarren mailakoa eta emakume hilekiko elkarrizketa, edo zein eremutara edatu daiteke.
eskuineko gizonek esaten dizutenean. Ez, niri Clara Campoamorren feminismoa gustatzen zait. Bueno, begira. Bai, nola ez. Baina... Eta oso nekagarria da baita ere. Etengabeko guda horretan, idazle emakume bezala itortuak izan gaitezen kritiko kanoniko guzti horien aurrean, lehenengoa da karikaturizazioaren ideia, alegia beti izango gara neska horiek gauzatxoak egiten, zerbait gertatu arte, itorraraziko diena edo hilda gauden arte, eta gero, kategoria hori zeinetan nila ukatzen naizen, ez noa hitzaldi batera baldin eta eskatzen bazaigu emakumeak eta literaturari buruz hitz egiteko. Emakumeak eta zientzia, emakumeak eta kirola, emakumeak eta astronautak, konbo ulertezina balitze bezala. Beste bat da, pertsonaia femeninoak esploratzea edo mugitzen garen industria hitz egitea bada, baina emakumeak eta hori, gainera azpi talde bat bagina bezala, denoi gertatu zaigu. Edo nola idatzi zenuen liburu bat edo berriro martxoaren 8an berriro bilatuko gaituzte ohar bat idazteko eta askok esan dugu ez, landu izazu pixka bat egintzazu zure lana ikertuzuk, baina itzuliko naizuk esaten zenuen horretera, errealitatetik iez egitearena, interesatzen zaizkigun beste mundu batzuk edo errealitatetik hartutakoak. Uste dut, fikziora itzultzea, nola sortzen dugu, zer sortzen dugu, horretarako zurekin eztabaidatzea interesgarria da, zuk eta ni bakarrik topo egiten dugu Madrildik kanpo, beraz aprobetxatuko dugu zuekin guztiokin partekatzeko mandiguten aukera hau. Ezakit pentsatu duzun, idazle bezala, unkitzen gaituen, gustatzen gaituen zerbaiti buruz hitz egitea, baina pentsatuz nola ateratzen garen narratiba ofizialetatik. Desesperantzaropen gabezi ez hitz egingo dut, baina nire kasuan beti esaten didate, zuk beti idatzen duzu esperantzari gabeko gauzei buruz. Eta ez dago beste zer esaten didat eta nik idazten diet, hain zuzen gauza gehiago daudelako, somatzen dituzu esperantzari gabeko gauza hauek ze hau baliz bizi dugun gauza bakarra, ezingo genuke konparaziorik edukiko jakiteko bestera batera bizi daiteke munduan. Eta orain asko galdetzen dio neure buruari orain. Ezakiten Nit Holbik bezala idatzi algo nuken, munduari negar eginaraziko dion zerbait. Idazten dut eta ezin naiz nire alabaren aurrean negarrez jarri, baina nola egin, interesatzen zaizkidan gauzak, denbora kentzea, lapurtzea neure bizitzari eta horri buruz idaztea. Nola egin hori ez dadin izan betiko arazoen errepikapenaren errepikapena. Eta sekulan maituko ez den horri buruz, eta berriro itzuliko naiz tituluak, fikzioak ez du asmatzen. Agian galdera da, zenik ez daukat erantzunik, ea fikzioak lagunduko digun aldatzen ez historia zoriontsuak idazteko, ez historia politak idazteko, baizik, sartu gaituzten narratibatik kanpora irtetekin laguntzeko balio diguten ze bestela gizonei buruz hizketan ari gara. Baina, ezakitzu idazten jartzen zarenean,
pentsatzen duzun? Zenbat berriro errepikatzen ari naiz neure burua, edo esaten diguten diskurso horien barruan jarraitzen dudan behin eta berriz. Galdera ona. Bai, zuri gertatzen zaizuna alegia gustatuko zolitzaizukela zerbait divertigarria idaztea. Sartu nahi gaituzten kutxek baldintzatua baino gehiago, neure inkonsienteak gehiago baldintzatzen nau ni. Idazketa ekintza niretzat asko zerikusi handiagoa dauka, ez da sekula erabaki esatea, honi buruz idatziko dut, begira ze ideia ona gai hau. Ez, baizik urteetan nire buruan bueltaka dabil, eta momentu batean eraso egiten diot buruan bueltaka dabilkedan ideia horri. Nik ere idatzi nahiko nuke zerbait, novela koral bat idatzi nahiko nuke pertsonai askorekin, bakoitzak ikuspegi bat edukiaz eta bar, eta gero hildakoekiko gauzak ateratzen zaizkit, lurperatuak eta odola eta mendekatzen diren emakumeak eta nire amak, lehenago fikzioaren ideia hitz egiten dugu eta Kauterio irakurri zuenean nire amak negarre egiten zuen eta esaten zedan, baina uste genuen ezia zintugula zoriontsu izateko eta esaten nion ama, ez, lasai ez nahiz ni. Ez bakarrik kazetaria, baize familia bera ere batzutan geratzen dira. Eta orain, ginak entzen ari naiz nire pertsonaiei. Eta zergatik ez dakit, baina badakit hor badagoela zerbait. Nik sekula ez dut bilatzen, sartu nahi nauten zerbait erronka egitea, baina hain ondo pasatzen dut egiten, agian nire kezkak forma bat ezegitearekin zerikusi gehiago dauka, ez bi pertsonaia dun historia bat errepikatzearekin, edo nire erronkak zerikusi handiagoa dauka liburuaren artikulazioarekin. Benetan iritsi zaitezkeen irakurlea galdu gabe beste leku batera iristeko gauza izango naizen. Uste dut, ustezko kutxei edo kritikei ies egiteko modu baten da, gustatzen zaiguna egitea. Eskerrik asko, baina niri hori etzeit ateratzen, baina nire gaira iritsi gara. Mimero mole esaten diogu Mexikon, alegia nik oso ongi dakit prestatzen janari hau, eta hau da nire gaia. Eta gustatzen zaiten, zer diozun zure historiak eraikitzeko moduari buruz, baina ni pertsonaien idazle baten naiz. Jakin behar dut ze gertatzen zaion emakume honi bukaera aldera. Jakin behar dut zein den bere auzia, eta nola bukatuko den bizitzen. Jakin behar dut ze gertatzen zaion pertsonaia honi, historia oroar importatu gabe, eta orduan eraikitzen noa eta gauza gertatzen zaizkio, eta emakumeak berak esaten behar dut, nahi bat, edo behar dut seme bat elapurdi ezadaten, horrelakoak dira nire pertsonaiek, horrelako gauzak nahi izaten dituzte, eta beti pertsonaiak konplexu bihurtu nahi izaten ditut, eta orduan gero esaten dut, kontatu du ze gertatu dan, eta orain zer egingo dut, historiari eusteko irakurtzen jarraitu nahi duenak, irakurtzen jarrai dezan, edo neuk pentsa dezadan, historiari utzi diot nolare bait, baina beti pertsonaiei erreparatzen diet, ez dute pentsatzen emigrazioaz, buru hilketaz, amatasunetaz hitz idatziko dudanik, baizik ze gertatzen zaio emakume honi, eta gero pertsonaia garatzen jarraitzen dut. Eta zu irudi batetik, gai batetik abiatzen zara honek gaitzen hau, atera beharra daukat, edo nola eraikitzen dituzu zure historiak. Kasuaren arabera, batzuetan irudi baten da, irudi bat, eszena bat,
non badauden pertsonaia batzuk, eta, bueno, bilakera bat eduki dezakete, protagonistak izan daitezke edo bigarren mailakoak dira eta gero desagertzen dira, baina bai, egoera bat dago, eta baita ere egoera horrek galderak eragiten ditu. Kauterio, bueno, emakume bat zen, lurperatua, eta irla batean, bat hil egin nuen, pertsonaietako bat, beste... Bi pertsona zeuden alde batetik ni txikitatik ezagutzen dituenak eta zoragarriak iruditzen zizkidan, eta pentsatu nuen beraien historia kontatzea halako paralelismo baten bidez, Argentinaren historia bailiran, edo beraiekin 70etik gaur egunera arteko historiaren ibilbide egin ahal izango banu bezala, baina gero aldatu egiten da, ze gero batek antzerki obra bat dauka, nire lehenengo pertsona bat, hirugarren pertsona baten dauka, gauza asko dauden ahaztuak, baina eta, niretzat Manuel Puig oso garrantzitsua da, lehenago hitz egin dugunean ez direla bakarrik emakumeak bakarrik, baizik disidentzia sexualak baita ere gizonezkoak oso mespretxatuak izan direnak, genero herrikoia tratatu dutelako, kultura popa tratatu dutelako umorea, eta kultura popa ezin du jasan kanonak. Baina emakumeengan, baina bi Holbiren erreferentziara itzultzena ez gainera milionarioa da, bai, orain bai, baina Puig ez da Vargas Llosak matxakatu egin zuen. Eta beti filtratzen da norberak egiten duen horretan, batek irakurtzen duen edo interesatzen zaion horretan. Bai, orain aipatu duzunean, ni benetan markatu ninduena eta betik errebindikatu dut, hain zuzen, gaur egun Pedro Lemebel izan zen, niretzat Lemebel eta Kopi, niretzat biak dira, transgreditu zuten pertsonak esan gabe transgredituko dut, begire, arauak hausten ari naiz ez, besterik gabe mugak hausten zituzten, batetik bestera mugitzen ziren, Lemeber baino gehiago Kopi, pixka groteskoak ez, desente groteskoa, baina hain zuzen horrek hain deseroso sentitu arazten zaitu, tokia bilatu behar duzula, baina historiak eraikitzerakoan, Mi miedo torero erreferente izugarria da, irmoarengatik, kontatzeko moduagatik. Agota Kristof beti aipatu dut, jarrera politiko bezala, da gainera emakume bat, hogeita bategarren mendeko Europako emakume idazlerik garrantzitsuena, asko eztabaidatuko didate, baina niri asko interesatzen zaidan zerbait idaztean trabatzen naizenean, miedo torerora itzultzen naiz, hitzekin jolastu, Lemebek egiten zuen poesia legia egitea. Eta nik orduan orain esaten dut, munduaren kontrako zerbait idatziko dut, eta berari bakarka atera zitzaion, eta gure belaunaldiak markatu ditu, queer referentzia bat ez da, Amerika Latina ezin da izan dena Lemebel zentzu horretan ez baldin badauka, zentzu performatibo horretan, zeren performar esan duzuenean, orain hitzaurre bat idatzi dut, errebisatu nuen, eta esan zidaten performaritza aldatu dezakezu gazteleraz ez dagoelako, eta esan nuen ez dut aldatuko, zeren nola igartzen da ez dituztela irakurtzen, denok esaten dugu ja performar denbora guztian, baina nola berari etzitzaion ezaguna egiten, ez dakiz zergatik, aldatu nahi zidan, baina Lemebelen gana itzuliz, uste dut asko irakurri beharko genukela queer, disidentzia sexual, politiko gaietan, baina hizkuntzaren erritmo eta erabileraren aldetik oso garrantzitsua da, eta beti hegoaldean bukatzen dugu, ez? Ondo iruditzen zaizu, oso ondo iruditzen zait.
zerbait geratzen zaigu, ez dakit, orain elkarrekin gaudela hitz egin dezagun, ez dakit hurrengoan noiz elkartuko garen. Bueno, gauza batzuk aipatu duzulako, narratiben eraikuntzan, eta benetan ez nahi inori pelota egiten ari, baina biok esaten ari ginen, hau oso ondo antolatua daukate, harritzen gaitu nola kontatzen den hiri bezala, kultura sortzerakoan hemen egiten dena, biok gaude esaten, hau bai. Eta norbait baldin badago hemen, prentza bat egiten, igarri dadila baita ere. Gogoratzen naiz lehenengo aldiz elkartu ginean galdera zen, nola ikusten genuen Bartzelona ikuspegi desberdinetatik, eta zu Bartzelonarra izanik, eta ni, Bartzelona horretan pertsonaia bat sartuaz, eta esaten genuen, nola kontatzen genituen gauzak. Hemen esango digut ez daukagu ongi kontatua eta baina norbaitek prentza bat egiten ari baldin bada, nola horrek ere eragiten du gonbidatzen gaituztenean, zuekin bizi garenean, iristen garenean gure ezen toki batera, kontatzen dugu, konturatzen gara badagoela baita narratiba bat, eta barruan daudenak nola ez diren ohartzen. Pentsatzen lehenengo aldiz hitz egin genuenean, elkartu gintuzten hirigintzako kontu bategatik, zeren kontatzen genuen Madrili Bartzelonarako iesaldi bat, kasu batean, eta bestean Bartzelonatik Madrilerako iesaldi bat, eta azkenean Bilbon elkartu gara. Gora Bilbo, zerbait esan nahiko digu. Eta badakit Katixa Agirre hemen dagoela, edo uste dut hemen dagoela Katixa Agirre entzulen artean, ona dakarret gogoratzen naiz Katixa eta ni gonbidatu gintuztenean hitz egiteko, ez asmatu zeri buruz hitz egiteko. Zertaz uste duzue proposatu zigutela hitz egiteko, amatasunetaz, gonbidatu gintuzten, eta prozesu sortzaileaz hitz egiten geunden zen, ikidekin nagoenean gai horretan sartzen saiatzen naiz, gure prozesu sortzaileetaz ez digute galdetzen, eta bereiekin nagoenean sozializatzen saiatzen, naizuen gandik ikasten dudalako, baina han, Katixa eta ni ezaki zergatik iritsi ginen narratibara, amatasunaz, prozesu sortzaileaz hitz egitea plazer bada guretzat. Nik beti nire lagun idazleak horria zurian ezakizulako gozatzen da, baina horri zuriarena, uste duzu beti etorreko dela hor ideia miregarria, baina horri txuria ikusteak, Nueva Inglaterran hotza handia egiten duelakoan, hotza handia sentitzen duzu, eta esertzen zarenean disfrutatzen hasten zara. Eta orduan, Katixak eta nik esaten genuen prozesu sortzailea oso interesgarria dela, interesgarria, norbaitekin liatzera zoatzenean bezala, oso polita jarriko naiz, narratiba bat sortzera noa, oso sexy jartzen naiz, kulerori politena jarriko ditut, eta ja pertsonarekin zaudenean nola performatzen zaran, eta disfrutatzen zoaz, eta ja benetan disfrutatzen ari zarenen, benetan disfrutatzen duzu. Eta prozesu sortzaileak hori izan beharko luke, alegia pentsatzea, idazteko aukera daukagunean, horretara dedikatzeko denbora inbertitzeko aukera daukagunean, denbora asko sartzen dugu askotan, eta ez dago ordaindu denbora hori. Eta orduan, narratiba, plazenraren narratiba ere garatu beharko genuke. Geure buruaz, beste emakume batzuei buruz hitz egiten ari garenean, ez genuke ahaztu beharko, gure gizartean badago gauza bat kendu ezin digutena, eta hori da gozatzeko ideia ezin digute kendu. Zeren badago baita ere mistika bat, idazketaren mistika bat, lehenago zenionagatik, poeta emakume torturatua, emakume hila,
baita gizone iratsoa, ulertezina odola bota behar duena idazteko. Bueno, badaude parte batzuk hain politak ez direnak, baina idazteko kintzan eretzat ederra da. Eta konpara ezina, agian garagardo hotz bat elkarrizketa honen ondoren, baina oso ederra da edozein tokitan, munduko edozein tokitan eseri eta idaztea. Nik zure irrati dial batekin konparatzen duten non historiak jarraitu egiten duen eta zuk kontatzen jarraitzen duzu. Eta baita ere zita baterako prestatzearen ideia ere gustatzen zait. Bueno, nire hitzordua ordenagailuarekin. Beraz, bueno, ja ilunpetara pasatu behar dugu, ez zaituztegulako ikusten, baina entzun behar zaitugu. Eta minutu batzuk daukagu horretarako. Baina nola ematen dizuegu hitza? Bueno, lehenengo eskua altzatu behar duzue, eskua jaso, eta gero mikrofono bat pasatuko zaizue, galdera egin dezazuen. Vale. Hola, buenas tardes. Hola. Arratsaldeon. Esan dituzuen azken gauzek ez naute baldintzatzen, ze galdera prestatuta geneukanan. Rosa Montero eta Gemma Ruiz joan den asteazkenean prozesu sortzaileaz hitz egin zuten. Rosak gauza bisualago bezala ikusten zuen eta Gemmarentzat aldiz hitz eurite bat bezala zen eta zuen prozesu sortzaileaz hitz egin nahi duzuela eta zuek ze prozesu sortzaile daukazue. Bueno, uste dut esan dugula, baina nik adibidez niri kazetariren batek noizbait galdetu zidanet, nola idazten duzu, zeratako luma erabiltzen duzu, ze paper, eta orduan esan nion, ez, ordenagailuan idazten dut, baina bai behar dut adibidez musika, jende askok esaten du isiltasuna behar dut, konzentratuta egon, baina batek ez daki, bero inkonsienteak esaten dion arte, eta nik esaten dut, musika behar dut, eta errepikatzen egotea, alako musika mota bat, gorputzaren oroimen bat edukiarazten hauena, bueno, musika bat asko gustatzen zaiguna, eta behin eta berriz entzuten dugunean, alako oroitzapen batzuetara eramaten naute, bueno, gorputzaren oroimen bat bezala da, baina azkenean baita ere letradun musika gustatzen zait, eta nola denbora guztian entzuten nola nagoen, baitzen uniberso bat gainean edukiko banu bezala da. Eta sormen prozesu hori bukatzen denean, kantua entzuten geratzen naiz, hitz bat entzun da esaten dut, hau gustatzen zait eta jarraitzen dut idazten. Ni, bueno, kasuaren arabera. Lehenago nioen bezala badago ideia bat, zirkulatzen duena, denbora asko doan zehar, ideia bat izan daiteke irudi bat, testu bat, zerbait inspiratzen duena. Eta batzuetan, bueno, ni ezin naiz musikarekin egon, letradun musikarekin ez, egon daiteke musika, edo entzun dezaket musika, orain, bueno, 80ko urtekin zerikusia baldin badauka, orain daukadana, orduko 80ko hamarkadako play bat badaukat, eta hor bai, baina hotzen narratzailea bilatu behar dut, eta bat edo bi izan daitezke, eta horien bilen bitartean, orain 40 orrialde dauzkat, eta tamalez 3 baino ez dute balio, baina engantzatu arte eta tonua aurkitu arte, hau da ironia, hau da pertsonaia kontalaria, horra iritzi arte, bueno, hori, eta hortik aurrera, ordena, bueno, diktatzen du, Kauterion mapa bat zen, mapeoa, beste kasu batzutan urteak dira, beste batzutan pertsonaiak, baina niretzat oso garrantzitsua da, arbel, edukitza arbel erraldoi bat daukat, eta
Hor, kasuak elkartzen dituen, horretarako edukitzen dut arbel bat. Bai, arratsaldeon biontzat. Galdera bat pertsonaien arira. Idazten hasten zaretenean, badakizuen, nora nahi duzuen iristea pertsonaia horiek, Brenda zure kasuan badirudi ez, jendeak, pertsonaiak gauzak eskatzen dizkizutelako, baina badakizu ideia bat pertsonaiek nola bukatu behar duten, eta, tailer batean egon nintzen, idazketa sortzaileaz tailer batean, eta esaten digute koherenteak izan behar dugula, eta nik askotan esaten du fikzio prozesu horretan, zerretik ezin da fikzioa egon, sortzen dituzen unibertso horietan, eta azkenekoa pertsonaien kontuarekin lotuta. Nola abstraitu batzuetan bizigaren mundutik ze egia da, danok bizigara tribu burbuila baten barruan, baina nola iez egin zenbait errealitatetatik, ni gainera irakasle izan, are gehiago sedukzioena, horre provokatzen diguna, niri esaten didatenean lantegi honetan idatzi kontakizun labur bat, eta iez egiten dit, eta pontifikatzen bukatzen dut, ze badirelako gai batzuk mina hundi ematen didatenak aukeratzen ditut pertsonaiak honi buruz hitz egingo dutela jakinez. Zuek nola egiten duzu hori? Ez, nik idatzi behar du dakidanean pertsonaiari zer gertatuko zaion. Etxe utza banekien, seme bat galduko zuela, eta etzuela aurkituko, eta ume bat eramango zuela, edo errautzak zenizazen kasuan, hau ez da spoilerra, baina azten zen bezala, horrela bukatuko zela leberria. Jakin behar dut, pertsonaiek ze eraldaketa izango duen gainerako guztia idatzi baino lehen. Eta, nola garatzen dugu zerbait, esaten dizutenean koherentzia, ez daki sinesgarritasunarekin daukan zer ikusia, badago liburu bat, gomendatzen dudana, tailerretan ez dut egilea, izenak etzaizkit geratzen, baina badago liburu bat, zergatik ez ditugu ipuinak sinisten, trabele intelektualek argitaratua. Zergatik da sinesgarritasuna zure kontakizun narratiboan garrantzitsua zeren ari baldin bagara, bi ur edalontzi eroriko direnak eta drama bat eragingo dutenak auditorioan, batean unikornio bat erosten bada, horrez dago sinesgarritasunik. Ereki behar dugu unibertsua bat, non gertatuko den guztia, enkajatuko duen bezala. Uste dut hor dagoela koherentziarekiko harremana. Inkoherentziak pertsonaien baitan bizi daitezke zenbat eta inkoherenteagoak izan, zenbat eta komplexuak izan, orduan eta interesgarriagoak, eta hor kontraposizioa egiten dut, alegia unibertso bat reale izan daitekena, gizakiak direnean historiako protagonistak, baina beharradina kontraesan sortzea pertsonaien artean, irakurtzen dugunean ezateko hau nere amak edo nere aizpak edo neuk egina izango balitz bezala. Eta diatriba politikoarena, eztabaida politikoarena kontzienteki inkontzienteki egin daiteke, baina irakurleari ezin zaio herrietarik egin. Zeren irakurleak liburu batean sartzen direnean, sartzen dire, historia bat erakurri nahi dutelako, eta ez dute herrietarik nahi. Nik ez nuke idatziko herrieta pixka bat egiteagatik, baina ez da zure kasua gainera. Con respecto al... Non bukatzen diren pertsonaiak, nik normalean lehen eta azken atalak dira idazten dituen lehendabizikoak. Jakin behar izaten duelako nola bukatu historio bat. Eta zuk esan duzun bezala, egon daitezke aldaketak, horra iristeko moduan, baina horrela egitea gustatzen zait, eta batzuetan pertsonaiek sufritzen dutenean, adibidez Gauterion, jakitea mendeko hartu ezakela, horrek bakea ematen zidan. Eta koherentzia, ados nago esan denarekin, hau da, egiantzekotasunarekin edo sinesgarritasunarekin du zer ikusia. Hau da, koherentea izan behar duzu pertsonaiekin. Nik arazoak ditut
batzutan testuak lautu egiten direlako zerbait diskordantea dagoenean, batzutan gertatzen zaigu, lehendabiziko testuetan, batzuetan argitaratzaileek esaten dizute halako koherentzia handi bat eduki behar duzula, eta batzuetan gauzak ezin dira izan, ez direlako konbentzionalak, eta gehiago usartu behar dugu, behar bada. Espainian behintzat Latinoamerikan esango nuke askoz posibilitate gehiago dagoela, edo gauza desberdinak onartzeko, gauza raruak, bai formalki eta bai bilbeetan ere bai. Nik Auterion adibidez, argitaratzaileek asko errespetatzen zuten, baina esaten zuten protagonista zarako usaingarriaz adiktua zela eta zidaten sinesten, ez zuten sinesgarri iruditzen. Batzutan obsesionatu egiten dira, tal bakoitzen zerbait gertatu behar da. Nik esango nuke inkoherentzia ere beharrezkoa dela narratiban. Gozatzeko bakarrik, hau da, eskubidea dugulako idazleok ere nahi duguna idazteko. Bai, ez palin bagara kanonera izteko, esperimentatu beharra daukagu. Nahi duzuna, nork nahi du kanona, inork ez? Eta horrekin bukatuko genuke, bale? Bai, bukatu da, eskerrik asko.